puntua, beti biztela, apila mangagatziaren korriko muruztu egin duen, osoko ikuera izan egin duen, aldeta egoerak ere aldi ditzen zutako, eta nahi dira, eta hori izango ditzake, apila mangagatzian, zinean danak egon, bizkaritza muruztuak parte hartu zulako, baina izango ditzake akta martzia. Besteetara eta bila mangagatziua batzar bat martzaten da. Bigarren puntua izango ditzake, udal foru funtsaren murrizketaren inguruko mozioa, hemen foru ogasunak, Gipuzkoako foru ogasunak erabaki bat hartu zuen besteak beste horre ikusita koronabirusaren krisiaren ondoren krisi ekonomikoak gainerakoan krisiak erretaudazioa gutxitu egingo duela kontutan hartuta alde bakarretik foru ogasunak hartu du hasieran foru funtsetik guztien dudeko moduko kopuruak intzeko. Esan nahi du, 2008an udal danak 2008ko aurrekontuak onartuta ditugu udalak gehienak bakar batzuk onartu badu udal batzuk, baina guk hasiera batean prebisioetan aldundiak ogasunak egiteko kopuruak aintzat hartuta genitula. Gure inbertsioak eta gastutan kopuru hori hartu izan da, baina gertatu dena da 2008ko gure sarreretatik, zestuari justu 591.000 euroko murrizketa izango da, eta kontua da, ordezkaritza batek, udal etxetako ordezkaritza udako ogasunarekin ematen dunez, negoziazioak bukatu zanatuta horrela, eta ematen du ogasunariak definitu hartuta horrela, eta ezin bestean behartuta horrela, 2008ko horrekondutako sarreretatik, horiek entzea esan guztiaren dutuan. Horrein 98 udaletatik 76 alkateren eskari bat egon da, eta eskari bat inguruan alkatzak berdinak, daude sozialista eta nire eskari daude horretatuen artean, eskari bat egin da, eta eskari bat ematea berrin fiskal hori bat daukan mozio bat hemen estaderatzea edo onartzea esan ditzake, lehenengo egin da, mozio hori bat, eta gero mozio egin ditzake, udal foru funtsaren murrizketaren inguruko mozioa. Maiatzaren 14an Gipuzkoako aldizkari ofizialen argitaratu zen Gipuzkoako foru aldundiak udalei egin dien diru ekarpenean ehuneko 20ko murrizketa aplikatzeko Diputatu Kontseiluaren alde bakarreko erabakia. Horrelako erabaki buruz hitz egiteko aldez aurretik bilduta beharko zukeen Gipuzkoako Finantzen Kontseilua hurrengo egunean bildu zen. Dagoeneko hartua zegoen erabakiaren berri emateko besterik ez izan. Udalak herritarren beharretatik gertuen dauden erakundeak izateaz gain, lehen mailako erakundeak dira, udalegeak etortzen duen bezala. Zentzu honetan Euskal Erakundeen arteko dirubanaketan aldaketarik egon behar bada, erakunde guztien artean eztabaidatu eta adostua izan behar duke. Aldeek informazioa modu artean partekatu ondoren eta ez orain erabakien bezala, aldeekin hitzik egin gabe eta alde bakarrez. Zerbitzu publikoak garatzeko ezinbesteko den finantziazioaz ari gara hizketan. Udalen eguneroko kudeaketan eta herritarren bizitzan eragin zuzena duten erabaki politikoez. Horregatik, zestoako udalak ondorengo eskari egiten dizkio Gipuzkoako foru aldundiari. Bat, udal finantziaziorako foru funtsaren inguruan elkarrizketaren aldeko apustu irmoa egitea. Bi, beraztertu bezala alde bakarrez hartutako erabakia eta udalekin elkarlanen adostasun bat bilatu bezala udalen egonkortasun finantziarioa ere helburu izango duena. Eta hiru, elkarlana inoiz baino beharrezkoa badela sinetsitago denez, udalekin elkar gobernantza foru bihur bezala Gipuzkoako Finantzen Kontseilua. Bertan informazioa partekatu dadila, proposamena aztertu eta adostasunak lortu daitezela, ondoren Gipuzkoako udalen finantzaketari Gipuzkoako foru arauan beharrezko isla izan dezaten.
Zestoko udalak egiten duen bere emango Gipuzkoako Aldundiko diputatu nagusiari, diputatuari, Gipuzkoako Batzar Nagusiko alderdi guztiei eta Eudeleko Gipuzkoako eta Eusko Erkidego Autonomikoko zuzendaritzei. Zestoan, 2008ko mentzionatari. Orduan, emozioa da, eta, eskatzen dena da, onartzea. Gauzatxo batzuk komentatu. Guk usten dugu situazioak eskagarri izango dela, horretik izan da, musioan esaten da bezala, murrizketa bat izan dela, hori gero, usten dut, egineri hori ajustatzen da, esaldi izan guztien gara, bakoitzei eta opinioa datu dela. Hemen, urte honak eta normalak izan dianean, erder zerretan piso kompartido mogurtako aliketa bat egiten da, eta horten, horrean zaztatuko honekin, hortu gabe, dara, kantetu izan. Murrizketa baina gehiago guztien den, dara, bakoitzei eta opinioa datu. Eta hori izan da, egile esan, mozikoan aipatzen dian helburuekin bat, elkarlana eta elkarrizketa. Horrekin gu beti konforme. Baina, kasu honetan, eta hori izan behar gaur usten bildu diela diputazioa eta Eudeleko Gipuzkoako ordezkariak ez. Justu, elkarrizketa mahai bat irekitzeko. Pentsatu nahi dut, elkarrizketa mahai horretan ere, gauza hauek, debatetiko diala, elkarrizketa horiek egotela. Eta gero ja, pixka memoria eginez, nire gogoan bat, apiriak bila guztien den, ja, aldundiak, akatiai, abisatu zizutela. Hemen, kontuz murrizketak egotela dira. Gero, alde bakarra esan dut bera, bila izan baldin da, horrekin, Ekikarreti izan egin. Alde bakarrik erabakiak, diputazio bakarrik emez, hemen eta beste dugu zuten erazten dira. Baina ez dugu horrela sartzea. Kontua da, mozioa arrazioa dela, dala, situazioa dela, gogorra. Esangoa, gogorra. Badaka beste bentaja baten, oain, neuri hori hartzia. Berez, osaila egibiatu bat goritzake, eta gero esan, 94 milioi puntatu hori duzu gaitxeek, igual, okorretzen goritzake. Oain bintzat, ekarriko ajustatzia, horretuak, eta, nola manejatzen dut urte upera, bintzat, udaletxeak badakite, situazio ezin da, eta murrizketak egin, erakina hori gauzate aprotxetu, eta ez aukera bada, bakit aurrek gertatuko bada, sorpretze maila batu hau izateko aukera azkenean iritsiko baldin bada, horrek ere, aukera bat baina udaletxe batzui, aprotxetzen ez. Ordu, printzipalki hori, jabardura horrekin, murrizketak gehiago dela bakoitzei dago gehiagona banatzea, situazioak eskagarri dela konturatzen gara. Oskatu behar denez gu abstentzionako aukera eko du, ilustagurako. Segurazki gaur martxan jarri den elkarrizketa mahai horrek bere odorio emango itxula, eta iraganean ze hauzu eta ze horretiko ginola jondien gozak, bakoitzak bere ikuspuntu biko du, bai, bineak bidea, horren ez egon dezakit. Baina, gure apustu hori izango dezakit. Homei dago ginen. Apur bat, aipatutako gauza batzuk igual, erantzun ez. Pesko bat, egira da, eta lehen ere presente batzuk badaude, krisi ekonomikoa den atarian, ogasunak, jakinean, bai aitorpenetatik eta bai elkartean gaineko zerretatik, diru jetxik egiten da, baina zuzen ere, erakunde ezberdinen ikuskara jetxik egiten dialako, ez hori jakinekoa eta horrek, erakunde publiko ere, zuzen eragiten diela jakinekoa da. Kontua da, eta eskari bat egin zanean gane, egin zan eskari izan zen, hori asumitzen dugu batetik. Baina, lehen presidente bat egon zen horreko 2008ko krisi finanzieroan, eta orduan ere, beste kopuru batzu zian, kopuru apalagoak zian, eta kopuru apalagoa izanagatik, negoziaketa baten ondorioz, erabaki bat hartu zen. Erabakia izan zen, udalei urte horretan,
murrizketa hori zitzaila aplikatuko eta ondorengo 3 urteak utziko zitzaizkiela interesik gabe diru hori itzultzeko foru ogasunari. Hori izan zen eskaera bat, eta bere garaian horrela gintzan, eta hori izan zen, 2008ko eskeneko krisi finantzieroa eta gero, eta 2011 urtean. 2011 urtean uste izan zela, bioitako urte batien, bioizkaria gogoratzen saskize urte zen, urte bioitako batien, kopuru desentia itzuli egin behar izan zen, eta kasu bertan, foru ogasunak udalei 3 urteko epea eman zien, diru hori itzultzeko interesik gabe. Horrek, maila batean, udalei arnaz pixkak edutzi ziren, horre kontua, egiteko izateko ez. Gero hortik aparte ere, eskari hortaz aparte, hori hortaz aparte baita ere, eskatu izan dena da, 20 milioi euroko diru lerro bat ere, hori asumitzen dugu, baina hortik aparte dutzen zaigu egoera hau kudeatzeko, azkenean udalak diralako erakunde publikorik harinenak eta jendearengatik gertuenak gaudenak, azkenean logikaz 20 milioi euroko diru lerro bat udalentzako krisi honi aurre egiteko. Gero jakinekoa da, batzutan, ez denetan, baina bakizu, elkartzen gendurako, diru laguntza bat ere aldera degula, eta udalak egin izan ditugu, inbertsio batzuk, hain zuzen, egoera honi aurre egiteko, eta horiek egin izan ditugu, gure dirutik eta gure kasuan 2008ko aurrekontutan aldaketa batzuk egin da. Kontua zein da, azkenean udalak, erakunde harinak izan da, diru ordainketa horiek azkar egiteko ahalmena daukagula, beste erakundeak ez beste da ez. Orduan, hori kontuan hartuta, arte egitzen zaigu egoera hauetan, udalei dirua murriztu baino, udalei dirua eman inberko litzai dukela. Orduan hori da, eta gero bestetik, baina ematen dunez, egia da, eta pentsa dezagun, gauzak aldatuko dira, eta foru ogasunaren bizpia aldatuko dela, baina itxura guztien arabera ematen du, baina jarrera, izanteko bilaroan arabera, baina jarrera, betxigan gaudela. Eta gero egia da, hemen gero bestia dago, faktore politikoa dago hemen, ez? Esan ditena da, hemen askotan gertatzen da, eta foru ogasunean, eta aldundia badakigu, azkenean ez indar politiko lideratzen duen, koalizio gobernua dago, eta adibidez, esan guztuen, nahi zuzen dugu da, edibelieko, lehendakari ordea ingungo alkatiak ere, bere kexa, eta bere alkatea bezala, bere eskalerari hori egin dula alkaten artean, ez? Orduan, nik uste, askotan izaten dugu, alderrikariari gabe jokatu behar dugula, azkenean herritarren interesak mentzio behar dialako, iruditzen zen pixkaten den, badakik nik erabakiak da foru ogasuna ere, eusko alderdi jeltzalearen eskutan dagoela, iruditzen zaitu pixkatu, interesan herrietan behintzen interesanti izango litzakela, eusko alderdi jeltzaleak ere, herrietan, foru ogasuna dututako erabaki horren autan behar kritikoak hartzia ez. Ez da honako zertan, nire alderdiek hau egin badin badu, baina hori azkenean herritarren interesen aurka badin badikoa behituz izan dut ibaratuko nahikoa. Ezaera kritiko, hori hori kritikatzeko, eski hori izango duke. Baina, libre diaren bakoitzak ez dago balorazioa erabakiak hartzeko, baina bintzat, herritar guzti dago kante bada da, eta ez zego eta kante osertan egin, ze beste hainbat diru lerro ez dira ikutu. Naiz, gorra falaunikoak, eta izpreso horretaz egin zen, eta horre paso den oso batzuk ikutzeko aukera bat zegoen, eta horiek ez dira ikutu. Ikutu dira justu herritarren gana iristen den diru lerro egin izan dena, ez dira gabe. Utziko diak irakurtzen zatik gana, nire kusutxakoa alderdiak eman informazio horrek, eta hik izan dekinekin, ez horrek bat, horrek irakurtzen. Aurrekari bat dago, gertuena dagoena aurrekariak 2000 Amerikako urtekoa da. Orduan, krisi ekonomikoaren bigarren konperen eginez, zer egitea labarren zen, eta 2012 urtean, udalek 50 milioi euro itzulbiak izan zituzten. Aurreko urteko, udaleko futza hori izan zuen. Garaiatan, bilduren estuetan zegoen aldundiak ez zuen errestasunik eman, eta itzulbiak araudiak ezagita perpetan egitea behartu zituen udalek. Egoera are gehiago garbilatu zen, udaleko nindikren 30 milioi euro zituzten 2009ko olimpitzen jateko. Bigurteko egoera. Egoera benetan dramatiko izan zen, udaletako batzuk girorara gertutu ziren eta foru ogasunak eskuarte zuzenak planteatu zuten. Hori
listo hola, udaletxe honetan akreditatuko da barde hartan 3 urteko epean. Anderrek, nahi gozatzen da, Anderrek espiro behin nola eta 3 urteko zantzan Kreatzen hori. Esan dit, ez da nire positzeko, nik uste, bakoitzak bere erabakien dira batzutan argumentuak eta hau izan eke horietako adibide bakarrikan gure postura. Zein da, ez da exactamente herritarak kaltetuak izango dira, bai noski, herritarak kaltetuak izango dira instituzioak bai eta dago hilonei banatzeko sistema honetan egiten da naritzen da. Eta horrez badi mana instituzio danak, dirula horretak ateratzen, eta bar. Udaletxeak ere, harik eta hortan, bakoitzak titularrak jarri nahi ditu, guztela, dute kezka adibidez eta gero, musikioen inguruna, kontra ezin digu, bozkatu zerrik, eskabarritaz, musikio horretzen. Gero badago beste gauza bat ere, kurioso dena, indikan Gipuzkoako foru basoa bakarrik, baina hartu erabaki hau, ezkaiko detago ez dut ez dut hasiko hori interpretatzen, baina, hori leheneko, ez dakit, susmagarri izan daiteke, eta dekiko bakoitzak bat ere valorazio egiten ditugu, baina hori ere benetan kurioso da, Gipuzkoako foru basoak, erkidegoari dagokionez, bakarrik hartu izana, jakina, Nafarroako zergen foru basoak ez du erabaki ekarri. Bueno, saiatu gara kontatuko dizuet. Mundu laboralean hasi nintzenean, gure koadrilakekoak, hasi gen ez da beraitzen. Zer nahi gozu, ogasunaren aitorpena izten den gunean, zer nahi gure arteko galdera izan zen. Zer nahi gozu, a pagar o a recibir. Zer gertatzen da, eta batzu esaten zuten. Nahi gozu, tener que pagar. Hori izan nahi du, lehenago diru hori disfrutu egin duela. Eta beste batzuk esan egin. Nahiago du, lagunarekin jakitea zenba daukan, eta horrekin nire moldatu. Eta, nire iritzia zen, nahiago du, ogasunak niri dirua gurtatzea. Horretu gure. Eta esaten zen, piensas como los pobres. Patronanak, izan deno, nahi gute, deudarekin, zorekin, bitzea edo bizitzea, eta gero, alde zaurretik dira disfrutzatu duzu, eta gero, kostaia gora duzu, eta zure disfrutzatu. Bestela, gobernuak zure diruarekin, baina egiten ari da, eta zure zutu disfrutatu. Orduan, zer hauetu, norbera bere iritzea edo bere bizira izan du, baina, zaila lagun duz, etxerekin, ustez ia konsotasunea konforme nau, baina hori ni nahiago dut, jatitea zenbait du dakar, eta hori nahiago dut, eta beste gauza izango etxateke, alde zorretia, hori izango duzu, eta 3 urte edo 4 urte edo eta interesei gabe, eta gero multatzeko. Jo hasi duzutik, nahiago duzu, zer badigu jakin zer izango dudan, eta horrekin dut da. Nire koadrilean ere, Cristo en esta vanidad, por eso tú funcionas como los pobres, tú como los frutos ricos, beste zerretada edad, eta amigos, pasa hizo nire loketxeko ordu. Nire postura da, konforme nago, tontake hori kenduta, baina politik duponena de nire optiminik, hori ideia bat da, pentsaera bat da, eta lauka garantzia hori, beste gabe gomen pasatzera funtzionez. Piskat trampa bat garantzia. Baina adibide hori piskat tramposua da ikusita deklarazioa ez. Ekorpeneikiakuan, más o menos, formula matematiko baten bidez zehatzea. Eta orduan, esatekena, nahiode kenkari lehenko egitea, eta gero, baina kaso desberdina da. Hau da, erabaki politikoa, erabaki daike, txinik espiko du bezala, non joko dugu udaletan,
ze udeletan, Gipuzkoan, Bizkaian, Gipuzkoan, aukeratzeko aukera, renuntzia eta pasura, inposaketa bada. Horra favorari ikusten dena, han kenduko dugu, herritarra ikutzen dugu nahi. Ez que, hau da erabaki politiko bat, diru bat egin jolazteko, eta jarri deken adibidea de, formula matematiko baten nola aplikatzea. Baina irizpide bat, irizpide bati eutxu behar dugu, eta irizpia denetzako berbera esan behar dugu. Si tengo un criterio distinto para cada uno, estas son las apuntas. Bueno, errenta aitorpenean zubera bakitzezu. Zara, kasu honetan ez da kasu horretako... Hori izan dugu. Desberdintasuna gure aukera bada, eta guai inpokaz inposaketa. Baina, kontua da, inposaketa behar du. Claro, a mí me parece una imposaketa porque no estoy de acuerdo, pero ya que está, y si fuese al revés, le parecía imposaketa al contrario. Orduan, beti egon da, kaltetua, komiartean kaltetua, eta beste aldekoa. Bueno, iritsi, erabaki bat hartu behar da, ez da denon guztokoa, baina, orduan, eta, idazki horren, gauza bera, osotasunean hori kenduta, ados nago, eta hori, yo prefiero no tener que pagar después. Baina hori nire nahia da, edo nire, horrek ez duzan nahi, beste batzu, bestera, esa es de otra manera y por eso no lo vamos a enfadar. Tal cual. Azkenean ekonomiatan ez da, erabaki politiko batzun arabera funtzionatzen du sistema ekonomikoak, eta hemen ikusten azkenean erabaki politikoa izan dela, ikuspegi oso konservadoreakin hartutakoa. Ikuspegi konservadorea zein da, norabait egin zena, ez dakit, ulertzen da bezala oso ikuspegi austerizi da. Egingo dut gerrikoa estutu, baina gerrikoa estutzeko erabiliko duen neurria da, alde batetik, udalei murrizketa hori ezarri. Claro, rekaudazioaren jetxiera hori ere bazegoen beste eremu batzutara inputatzea. Eta bazegoen ere esatea beste hainbat, gara hartago krisi finanziero hartan ere, estatu batzuk beste estrategia bat egin zuten. Estrategia guztibiziaren ordez egin zuten sektore publikoan diru injektatu. Eta gero mostratu zen ere, estatu ekonomikoek asko sobetu batea ziala. Incluso sektore pribatua ere, asko sobetu batea ziala. Barne produktu gordinaren iguera asko raskarragoa izan zen. Esaten dutelago, ekonomista batzuk ere, ekonomista asko, estrategia ekonomiko ez gare, askoz obiagoa dela hori. Ikuspegi konserbatzailea baino. Orduan, gero bestetik, hori, azkenean, esan dutena, edo kupura bideratzen den dirua, edo beste eremu obra handioetara bideratzen da diru hortatik pasion kentzea. Eta gero, erakundiak ere, erakundia handi bezala, eta mugitzen duena diru kopuru bezala, erakin bat badauta. Eta erakin hortatik ere, diru bat injektatu zitekeen udaletara. Demostratu dugulako, udalak da harinenak eta azkarrenak herritarri zuzenean diru ematen diegunak. Horre badakizue, duguntza batzuk egon dira, lanbidetik eta bar, baina ikusiezue, ze arazo handian diru hori eskuratzeko. Espero ez dago, beste diru lerro batzuk ere agindu dituzte, eta hori pixka bat, harin egon, eta azkarragoan egitea. Arazua da, hemen, badakizue, komertzio txikiak, oso beraz egin daudela, eta asko gaina, etxitzeko arazoan, horre arazena da, gure txikitasunetik, balikita azkarren nintzen, bakigo ez deula etorkizuna soluzionatzeko hemenik ez deula edukiko, baina bai gutxienez laguntza bat egiteko, eta kenketa hori egin da, gure egonkortasun finantzioa bat pekaritzen da. Egonkortasunean ditzen, baina orduan da, claro. Ez dut ikusten, eta ez dut esan nahi, bai? Ez esan nahi, ez dakit, eta denbora esango du, eta ja okera egiteko naiz. Bai, baina ez dakit. Bai. Besterik gabe. Bueno, buskatzen esako dagoa. Mozioan hartzearen alde. Aurka. Abstentzioa. Mozioan hartu zaten moduan. Hirugarren gaia koronabirusaren baitakoak dira. Atzoketan oso batzuk hitz egin dira. Egin da, deseskalatzearen ingurukoa
azaltzia, hitz egitea, zerbait ikusten baldin bada aldatu edo egarri edo beste zerbait ere galitzea, ikusten baldin bada ere galitzea. Baina, orduan, momentu hontako egoera, lakizioa zen faseala eta batzuk egon dira hor, momentuan bigarren fasean gaude, egia da, osasun ikuspegitik, aldu diarak, azken momentu batuak eta ere, horrela erdikoak eta zestuak horrela balen ere, neko datuak iztian, eta momentuak ere, azken egometako ikusko honak izan dira, gainditzeko ondoko herrialdetakoak ere bai, eta horrek, beste kontu bat, hori jagozte balorazio batzuk dira, ez gehiagia enpresatzen nahi dutegean, eta jagozte balorazio batzuk dira. Orduan, egia esan, fase aldaketekin, gauza batzuk baimenduta daude, eta guri dagokio dugunez, horrela dagokio dugunez, guk edatzen ditugu, teknologia, dagoeneko zentuak, kulturetxea, baligutegiak eta barrak, gertatzen da, gero, niko protokolo zorrotzak ezagitako dela. Askotan da, irigitzeko aukera ematen da, baina, irigitzeko esan nahi du gero, desinfekzioak egin behar diala, baligutegien kasuan, baliguru guztia garritu egin behar diala, liburu berroiak egin behar diala, kikoldigiekin ere berdina, honek eskatzen duna, aldez aurretik, lan bat egitea benetan, egite horretik protokoloa hau izango da. Orduan, momentuz, jaurlaritzaren galeria, denbora, ekainaren bata bezala izendatua zeukala, gaila batean, kultura agenda berriz normalizazio bidean jartzeko, ekainaren bata, museo, teatro, antzerki, kultur ikuskizun guzti horiek, era baldintzatuan, kontaminabiliak hartuta, afogak eta barrak hartuta, ementzeko egutegi bezala ekainaren bat jarrita dago, eta pentsatu da, liburutegia ekainaren batean irekitzea, baina arte mailegua martxan egon da, mailegua baldintza aldezagutik eskatuta, geuriek hartuta, ekainaren batean liburutegia irekitzea pentsatu da, beti ere, lehen hartutako liburu guzti horiek hartuta, eta jakina oso batzuk mugatu egingo dira, organagailuaren erabilerak eta abarrak mugatu egingo dira, bertan mailak eta ere mugatu egingo dira, distantziak zaindu berria, eta orduan, horren astelenean oso ondo, liburutegia ireki egingo ditzaren. Eta hori ikusiko da, gauza ondo egiten ditugun, ez da, bilakak eta egoten, eta, usteak dut hori martxan gero. Bestia daukaguna da, adibidez bat kulturetxean, bertan lehen jarduera batzuk martxan zeuden, kulturetxean kontua da, telelanian eta online ibilga lanian, bai musika eskola, bai areka, bai antzerki eskola, eta bero egon saiagoa bai batuka da eta bai banda. Konfinamentuak iraun bitartean eta kulturetxea itxita handan bitartean. Orduan, kulturetxea ere asmoa da datorren astelehenetik aurrera martxan jartzia, baina beti ere jarduera iraunkorra eta ordutegi zehatza dauzkaten talde horiek eta beti ere sarrerako ate hori une oro itxita egongo da bermatuz. Ze kontua da, kulturetxea irekitze baldin bada eta kulturetxean pasua libre uzteko sarrerako ate horrek irekita berdula. Eta sarrerako ate hori irekita baldin bada, ez da moduik higiene eta baldintzak betetzeko. Protokoloik ezin da bete. Orduan, kulturetxean ohiko erabiltzaileok sarrerako giltza badakau, orduan, aireana da, aktibitatea bueltatu nahi dutela adierazten duten taldiekin hitz egin eta protokolo bat onatzen. Oindikan, txistula taldia eta bertso eskola eta talde batzu daude oindik asmoek adierazi ez dutenak, baina asmoa adierazten juna da. Esango dugu, era baldintzatuan eta era murriztuan, baina astelehenetik aurrera kulturetxea ere martxan. Atzo bideo baten genuen, banakideo, presidentzia da gineatek, baina zuek mitxekin du gineatek? Bai, benatekin gari naiz. Gaur, izan zen atzo... Atzo honitzen, benatekin azkena. Atzo honitzen, arratzalian izketan azkena benatekin. Sortxietan izan zen. Bai. Gero arekin zen.
Ez, bilera ondoren orain ez dago. Egitasmoa da, astelehenean hasiko gara, baina izango da, emailez partikular planetako dugu, eta listo. Eta aurrengo astean izango da, norbera beretzean, bere kabuz, partikular ikasiko dutu, bere rimota. Eta ja, urrengo da, sortzitik gaurrera, ja, hirugarren fasean sartuko dugula, orduan badago aste bat gehiago, hori prestatzeko. Eta pentsatzen dugu, ja, hirugarren fasea ja neurriak ezberdinak izango dira, eta ja, hori behin jakinda eta hori jakingo dugu ostegunean edo, ja, protokolo-zera, ja, zehaztuko dugu, sortzian sartzeko. Nik atzo bainatekin ditzen nuen esan zian bilera egiteko zinetela, baina zian bai ez dakuz zer erabatzen. Hori dugu, nena, total, gehiago gutxizo, noa aniguna. Norbera partida izan dugu beretzean, eta lan aurreratzeko, eta sortzian, hori metrokin ginen, neurria hartzen eta, eta ematen duna, metro terdi tartea usten badeo, esango dira 6 hilara, lau esan lekoki. 6 bider lau, horreta lau lagun, zatzeko modukoa. Gehi zuzendaria, gehi atzekoan geratzen da, perkusia, bombaratzen da, hori da, arte zabala dago, hogeita lau, perkusia, hogeita 6 dagoen inguru. Hasieran pentsatzen genuen, 15. Bigarren fasean uste du, aunque la distancia sea de metro y medio, kopuru gehiena da, 15. Hori da, orduan, pentsatzen du, claro, eta 15 lagunekin, bitxan egin behar dugu. Bitxan egiten badeu, entre que salen uno y otro, hay que limpiar todo. Kriston denbora batzen du hori egiteko. Para dos ensayos, baina, hirugarren fasean sartuko gara, hirugarren fase, 15 lagun, baino, 20 lagun, 25 zentzen bagara, beste abazoa gara. Eta bestela, pentsatuko du, sortzi baino ostegun horrekoa, nola. Bainatekin du, eta proposaketak kontua da, gu banda bezala, lakago hirako arazoa da publikoa. Jende jaketa, berez, banda, gure artean, tarteko segurtasun distantzia, badauka, berbatzeri. Baina, agian bilatzen bada, gure egin du, baina kategoria etarik. Orduan, haude proposakena eta zuen artean eta gure artean, hori batera, beti, bainatek, edo zuek izkiko dut. Gero beste bat kiroldegiakoa, kiroldegia bizkata komplikatu egiten da, baina kiroldegia ere baimendua dago kiroldegiak zabaltzea, hor betikoa dago, gero eraikinak ere, dekretu ezberdinak daude, bat gaztuako boletin ofiziolekoa da, bestea jabaritzakoa, askotan interpretableak ebadia, eta baina, kirol eraikin irekiak ere baimendua daude, baina beti ere banakako kirola, kontatu fizikorik gabeak eta gehen ezken bi personak edo beti protokoloa. Oso zaila da, behin esaten dezunean, ausotako frontoiak, esan digutelako, ausotako frontoetan, kostako jendea, nire gara, hain zuzen, udaltzanean pasara biztan du, ausotako frontoi batetik esateko ez dugu, batatu baina azteko zinan dut batu, azkenean konserbiak kontrolatzea oso zaila da, espaldian ez zuira propien udaltzanean jartzen, asma frontoi bilokin, baina, esan egin, prinsipioz, frontoiak ere, baimendu dira, bestetik bertako pelotan erratetik ere, eskatzen egiten espalditik, bakizuek, kirolari moanea asko daude, jendea bizkarra lehiatzen egidean pilotari eta egintzeko kirolariek ere, demo asko egitik daude, eta orduan, berak mentzago baimendu da. Baina horre arauak esaten du, gehienez, frontoian bi persona bakarrik bila egitezkeela, gehiago ez. Orduan, pentsiko
bermatua dago. Parkia berez oendikan, ematen du, hautekiko, balako, ez dakit, zorroztasun bat, diruden ez baurrak dialako, errezenak kutsatzen eta transmititzen ere, nahi ez diguten biogien erasaten, baina oendikan, parkiak ez daude bat minuta. Parkia kalien da pixka bat ikusitan, nola, ez bat, horrela jonuko eta hori ikusitan parkiak itxita egitzea, ez pixka bat. Ego kontoren esanko da, baina momentuz bintzat, parkean eta egitzea ez da guain induta. Gu bat ez ere guztako, eta momentako parkea okizuen kokatua, eta horretako gogo egiten hori ezintatua. Eta gero, kiroldegia, ekanaren sortzilan metzatzen da egitzea, hor maskientzako eskutiz bat prestatu dago, eta entzako noren egisortasunan gero ikasaltzea. Euskadi ikera protokolu ezin izangoa azaltzeko horretik iruan kilomaia detuta dago. Eta orduan azalduko dira protokolu ezinak, gero bertako persona da zelan iten ibilidean, horrenak kiroldegiak garbitzen da ibilitzean askeira baten, gero ezinbesteko lanak bakarrik intzian nio, orduan jatxian egin zuen egon handitxua, eta gero berez bueltutakoa, bairetako futbol zelerian egon dira, uzutako frontoiak puntatzen errakunia brigadakoakin, lana, eta ikirako protokolua ezin izango azalduko zein kilomaia, erabiltzaileek, eta esan duzela sortzian egitzen. Makinak eta batzuk lekuz aldatu dira, distantzaileak eta mantendu berri dalako, eta egiten daia nortan azalduko hori dena. Horten, Donostika ez. Etxatzen du, ez du, Gero kaino sortzian bestia eguneko zentrua ginen zalantzan gehunden, eta egia da, eguneko zentrua itxita egutian, azkenean familia eskotan adindukoekin da, zamata eta momentu hor asko suposatu ditula, eta usatzen dikoan egin diketa gehiago, baina ematen du, egia da hondikan, egoitzako ardura honekin egon, eta gero adundiko bizarte politiketako zuzendarikin da egon, da ez daude, abertzaiko hondikan, erabaki garbi bat komunikatu esan, posible da ekainan sortzien egitzea, baina, uste dugu, zestuan, gontzekoakin hitz egin da, geure karrero propio eukita, kopurua bat asuntan aguneko zentruan, erietza bat eguntzako momentu honetan, hiru persona, eta eguntzako alena daukagu, orduan pentsatzen dugu, ekainan sortzian eguneko zentruan martxan jartzia, baina gira da, hondikan, alduniko gizarte politika bat handikan, hondikan etzaigula, uste, hontan, putak pixkat, alduniko zintzen egala, ez da hondik erabaki definitibo ikartu. Egia da, eskalatzearen fasian, epatzen da datuko zentuak, eta aurreko hastian bilera telefoniko bat egin zen, Gipuzkoako udal guztiekin, eta nire pixka bat hori guretarraz izan. Ekainak sortzian, baliabideak eta bermiak ikusten ziren lekutan, bakituko da, zentuak martxan jartzien. Esan behar, eta zen dugu ere, ekainaren sortzian irigitzeko modelo goea da, baina gero gode baita ere zai zen dehoritazio baldintza. Ez du garraio propioa dakau, baina diferentia da, ibilgailuan adineko bakarra eman alizatia, kilo normatia baldintza duten hori da hori kamixka lutu egarretu bat. Baina hori horiek erreztara aldundiarekin lotu horreko, baina zen du ekanak sortzien ere, irigitzeko moduan izango gara, martxan jatzeko izango dela, zentua. Eta, gero, azpiegitura publiko eta zerbitzu eta dikatarte, gero, aproba dago, terrazena eta bat izue, terrazak basunean da ditz egitzen, azkenean momentu honetan ere, eguneko 50, lehen baimenduak zeudenan eguneko 50 dago baimendu, horren egin da izan da, ebasken berri batzuk atea dira, eta askara egin duten guztire egin izan da, kopurua handitu, eta gero kopuru horren erdia baimendu. Arauden arabera, terrazen erdia bakarrikan atzatzo bakera aukatelako. Beti ere, garbi dutzu da, baldintza hori izango dela, bertan egoerak egoten duen bitartian. Egoera bertan bera gentzen badima da, automatikoki, lehengo, krisi aurreko egoerara pasako gineak momentu zola da, ez kontu gara,
ikusten baldin bada, kontxo, batez ere, itxita egon dianak sufritu duten kalte ekonomikoari hobeto aurre egiteko, hondikan udara maitu arte, mantentzia komenigarria dela, horien ikusteko erabakiko genukela. Baina kontua, askotan, gero, mai asko egokiak eta beti sortzi ditu, bi askoengan, erospen batzuk, eta izgarritasun arazuak, eta jagena asko batzuk sortu dira. Eta tabernari batzuk ginen, eta pixka bat kontua eskontuan, berek esan digutena, hori izan da, oso zaila dago kontrolatzia ere, ez? Baina, momentuz bintzat, terrasen hau da, momentuz jarrian izan da, alerta egoerak biro bitartian hildarien egoa da, eragin hau, eta gero ikusiko duke. Eta gero apur bat, zer fiskalitateana, horren eragin batzuk batzuk baina baita ere, jakinean, komertzio txiki eta nintzeko eragileak, etxita eduki behar izan dituzten eragileei, hainbat zerga abogatzeak zentzurik ez du. Horreneko trimestreka kobratzen denez, kinkari egon dira. Orduan, itxita egon den denbora hortan, ez zergarik itzari kobrapiko. Hori, ikusiko dugu, printzipioz baita ere, erabakide horretan edikuaz. Bestelagoak egon dira, udalen diru behar kontutan hartuta bazarela mantenditu dituzten udalak edo daude, uste dugu betzat, justuena hori dela, deskontatzea. Eta gero, kirolde egiteari dagokionez ere, aurreneko kuota sistema aldatu zanetik, eta azteik duela martxan jarri zanetik, sistema berila martxan geneukan aurreneko urtia zen, eta hor bi aukera daude, aukeretako bat eta jakina, kirolde egiteak zerbitzua eman espaldin badu, bazkidei, zati hori, itzuli ikertzaile, eta orduan, pentsatu gana izan da, urte honetan bazkidetza amaitu nahi dutenei itzultzia, kalkulatzen dugu, ekanean sortzian, kirolde egitea irikitzen da dutan hartuta, hori duta, eguneko eta boste izango ditzake, eguneko eta bosta berez, ama bostean beteko ditzake, trimestria, baina alde batetik itzultzia, baina kontutan hartuta, itzulita 2020ko bazkidetza amaitu ditzakela. Aldiz, pentsatu dugu, igual izango dela, 21an ere bazkidetza mantendu nahi duten guztiei, 21ko kuotan kenkari bat aplikatzea. Eguneko 25ko kenkari bat aplikatzea, 2021ko kuotan. Esan zaigu guztuena behar da, eta baita estiraletik antaia ez gaitzik nahiko kudo ongitaz ere, baina egitea da, batzuk igual basalean hon daitezkela, eta orduan jakinen, barrigua itzultzia eskatzen du nahi, itzuliko saio, 25ko kuotaren 25, eta gainontzeko egiko saioen eskaintza da, 2021ko kuotaren ez duen, 25ko eskontua. Orduan, Michel planteamentua, hori nintzakit, kirolde egitea gaukio ez. Eta, pixka gutxola dela hausi zen. Egitea da, beste gauzara gaudela, nagusienak eta udal zerbitzuek gauskien kontuak hauek diak edo denutzean beste gauza asko hendikan daudela, inzertiu berrotan bestak idulako nik zehazmea beste gauza batzuk, nola jondo dean, ikusiko dugu, sortzilean beste base aldaketa bat gauza jondo izango dugu, eta gora gauza egiteko balitzen. Beste egitean dudan zerbait gauzaen bat oso egitzeko, Yo gehi, azkeneko txadik puntua. Bai, hau azkeneko. Nola gaitz, lortu izan barruta dago, hanko puntak egin. Ez gaixin bertu
horretan, batuko musikau, modu positibista bat izan. Bai, ez hor daude gauza asko esan, zer gertatu da. Geuk ere ez genekigula, gauza hauek, bakizue azkenian, fase aldaketaren dekretua argitaratzen zen bezperan, larun batean, gero, boletin, ez dugu, boletin ofizialean argitaratuago dekretu hori jaurlaritzak igandian aldaketa batzuk egin dezizkion, bakizue gaina aldaketa batzun aldaketak egon dira da. Orduan, askotan gertatzen zitzaigun, zai egon dela eta ez genekigula zer egiteko gai izan gintezken, zer egiteko gaineratiko teknikoen, izan da. Gobernu batzuk denaren eta pentsatu dugu, ikusi dugu, egia da, maiatzaren lehenetik horre erabaki gendula, maila batean dinamika instituzionala normalizatzea, hori egia da. Gobernu batzuk gehiana, asoia esan gehiago, egunien bertan plenua izan da, eta gero egia da baita ere, kasi bilate monotema pasa ditugula, monotema gai hau izan da, eta gobernu batzuk gehian ere, ez dendula ikusten, nahikoa gai gobernu batzuk gehiabea, gaur konbogatzeko, eta gaina gaur plenu epita, azkenean izan da, optimizatzeagatik, eta gaur ere, piskatu alperrekan, hilerak eta zilerak, piskatu izan da. Nahiz eta detaile, igual, tontu eta linea izan, baina hamien entrenatzea, aurretik damakigun rekorrido hakin, ondo bertzeko eta baldin bada rekordu zitu pixka, okertu dabe, Bueno, dena da plenoak balio dutako, tartean batzordek egitez baldin bada, zertaratikulekuak igarren hastian egintzen, eta horrengak igarren hastian egingo da, gero ados, azkenean kultura batzordek esango du, baina nik uste, nahiz gero gertatu da, ebakuntza bat, teknikarien ebakuntza bat egon da, eta orduan, uste, Bueno, hor da, nire nobata da bat, nik teknikaririk gabe ez nula kontemplatzen batzorde bat iterik, eta, bueno, urrungako apuntauta delitzea, baina, izan da, nobata da hori nire ganez. Gure egia da, gure helburua izan zela, eta hasieran esan genuen, aurreko legalditan ez da hola ere, baina hilian behin bintzat, batzordeak egin behar diala, beste, zuzen, oposizioari, sortzean hori egia da, hori guk ala esan genuen, eta hori beti da, kasu honetan igual ez da bete, esan genunagatik ere, ez pixka berezi bat egin ongia, eta orduan, irigintza, ohikoa egintzen, egia da, irigintzen ere, normalian ez da normala irigintza hilabete didua behotia, gertatzea egitea da, instantziak eta asko jetxi dira bai, berez pixkanak gaua martxan jarrikoa, bizue baita ere, epe administratibo guztiak eten da egon diala, epe horiek martxan jartzen dira, torren astelenetik gara martxan jartzen dira, epe administratiboak, epe judizialak ekaren gautiko jartzen dira martxan baita ere, eta horre automatikoki lantzatu egin modu, baina beste hori izan da, monotema, COVID-a izan da, monotema, gainontzeko gai asko bat, horretikan piskatikoak batzuk dira eta ere, gutxi euskatu dira, hori izan da piskatik. Honekin ez bada horrezkeneko puntu basako behar. Azkeneko puntu beti bezala ez da egitarra gutza galderena da. Eta ez da egitarra gutza galderetan jalina bat, egun baldin badago, zer bizkero baldin badago, beste egoera honek igual piskate batzordean piskatu guzapure egin dialako, hilien eta dago ospatu dialako, eta horretik baldin badago, zuna gotiak egin. Nik galdetzen, beste erabakia dudakoan, eta zen neurtutaren nio, egizkidu egin da, erabakita ez nola jokatu ona, gogua, ez da dut, eta horretan dekaina esatzen guaz. Bai, herriko jai nagusiarekin, oso nagoak epa daudela, bai, goiak hori izarna, eta gero pilaian hasieran herriko jai nagusiak. Hor, eudeletik ebazpen bat, erizpide batzuk jaso dira, eta epe bat ere bai, epea da, irailek 15. Nagusiki, erizpideen artean, dokumentu margula da, baina nagusiki, eta pixka bat hori azkenean direzitzen zaigunak horiek dira aforua baiz. Eta hor, zehazten dena da, irailaren 11 arteko festa guztietan, edo festa egabe egin daitezken ikuskizun guztietan, gehienez
pertsona bilduara izango dira, eta pertsona bilduara izango dira distantzia jakin batzutan. 4 metro karratuko espazio pertsona bakoitzeko, eta horrek asko baldintzatzen du. Gero betikoa da, horrekotan ere logikoena da, eta bileta bat egon zan, edureko bizkariak, erkidegoko hiruetako ibalkatiak, eta bakizuera usala, hirugutako festa denak kamera guztiaren erabakila, eta guk ere, berdina egurla baiaran ere, loko horiek ere, konsultak egin ditugu, egitea da, batzuk festa batzu lehen modia, ez ditugu zubiak, egitea ekainean hasi gantala, gu ere, iradearen 15-eko data baino lehenago dira, jaiak ere, eta, loko horietan ereko garbi izan zego, gu ere nintzat, festa horiek, prinsipioz, festak ezagutzen ditugu bezala, bertan bera guzteko moduan, guzteko baldintzetan, lehitzen zaigu momentuz, egitea da, hendikan, baina, gero arazo batzuk ere daude, azpiegiturak dago, esan dezagun, garbi izan da, zezenketa diala, gartu diala, egitategi jendetsuenekin ikiko duen arazoa da, aforoa oso mugatua da. Guk kalkulo batzuk egin bat guztago, adibidez. Eudelek diaritako izpide horietan, zestoako plazan gehienez ere 80 pertsona sartu behar izango liake. Pilotalekuan, kiroltegiko pilotalekuan, 80 bat distantzi eta nire kopuru doiekin bakizue ekonomikoki ez tala jasan berriak. Iraila hondikan tartia da, ez dakiko gauzak aldatuko dian, bestia hori da, entzun da baita ere, hemendik aurrerako azken deritzenien bi fase horietan 15 eguneko izango ez, astebeteko izango ote dian, baina momentuz behintzat uste ez da baldintzai benetan festak ezagutzen ditugun bezala egitean izateko. Beste kontu bat izango nintzen igual, festak dian bezala ezagutzen ditugun bezala, 5 eguneko festak egitaldi jendetsuak eta egite ezpadia ere, zer egin daiteken, zerbait egin daiteken. Festak antolatzen ziztian herrita egin du batzutan ere ekitaldi kulturalak beste mogotekoak egoketuta, baina egitekuan handeko herri asko horrela. Horretzetik jakin egin du, dut zer aizatzen zen. Osineko dutzen du zezenketak eta pilotaleko eta nolaren godian hori izan izango da, bidea hori izatea, baina horrezko zen gabeko kontzeptu klase horretako festak izango dienik zaila ikusten da, ez dela ekitaldi kultural batzukin murriztuta, emokituta egiteko modua edo ilusioa bintzatu. Hori itzein gola horri da, beste zenbait ekitaldik, hiru bat hilabete lehenagoko antolaketa hasiera eskatzen dula, eta egia da, baina ekaina eskatzea guazela, eta baina egia da beste ikuskizun batzuk igual, margen txikiagoekin antolatzea daudela, eta bai, ikusten hori jai batzuk dutik eta hitz egiten dugu nekela. Baina esan nahi, uste festak esatean bezala, festak ofizial, itxukinaz ofizial egin da beste egin festa ofizialak egin izateko baldintzetan ez gara egon gu. Oen, santagoa, ez dakio, gauza bat dira eta benetan bentzat, baina itxura hori dauka, eta eskate goitik egitziz ez duen erizkideak ere bat nola bidotan nikoaz. Hauzoetan, errazo bertarik izi. Bai, hauzoetan baino berdina dago, ez erranako eskola txingo festalia bertan dizunen kaina erbilean, gokorko festak argoabekoak dira, argoabeako nahi batzu diarrak dira, komunikatu zigun, goztien beziala, Euskadian erdilean karmenak ospatzeko baldintzaik etzala egongo, eta automatik batzu diarrak jadian azizion ez duek, agintzazuela goztiente da, ez dugu nintzek ikusten jaikik antolatzeko, eta beste kontua da, igual hauzotan da, zerbait egin bera leikela. Eta gero, diru laguntza hori, diru laguntza ateana, emantzio txikita euskaran egintzako diru laguntza hori ere, hortik partida hori atera da, adibidez ez duko jai nagusien diru hortik zati bat egin duta bestea beste, hauzotakoak ez digutu. Euskako ez digutu, esatuz, oso egipo de egiten bat ere erranako, eta igual, hauzotako jende mugimenduare,
apalagoa dalako, naiz ofizialki, bestak eginez, pixkari bat hariko izan hildotik, daitezke beste zene gozoa, jendeak ere behar dulako, animo pixkat, pasatzen egiten pasata gero, egoera beak, erakutsiko dugu, etxagun gara mokungo dala, eta osasun fresia ere gainditze bidean jarriko dala, baina bizko horrendikan talderik horrezko dela. Bueno, gaurko